gontzean direla, laster hasiko da gaurko txapelketari. Hemen duzu erantzeko taldea, entrenatzen dira eta Hendik Amelai. Lau puntuekin da Ibarra. Ibarra Nesa. Ibarra taldeko entrenatzen lanetan Iñigo Aizpuru aikoa. Hortxe, Ibarra, Gipuzkoarra. Laugarren sailkatua, 6 puntuekin, Bizkaitik, Gaukiztik, Gaztedik. Eta entrenatzaile lanetan Josu Manuel. Hirugarren sailkaturik 9 puntuekin Txandrea. Entrenatzaile lanetan Anis Alonso. Bigarren sailkatua 10 puntuekin Beti Gazte, Esagatik. Entrenatzaile lanetan Unai Gurutxaga. Eta lehenengo postuan puntu bakarraren aldearekin Arabatik Badaio. Entrenatzaile lanetan Joan Apazarra. Hauek beraz, emakumezkoen 500 kiloko txapelketan ariko direnak, 540 kiloko jokatu zen eta Beti Gaztek eraman zuen txapela, eta gaurkoa 3 taldeen artean izan da txapela azkeneko 3 artean. Eta gizonezkoetan aurkeztuko ditugu, hemen ez da sailkapenik gaur jardunaldi bakarra izanen da, eta hasiko da Muguetarekin, Bizkaitik. Goma gainean eta lur gainean ere aritzen den taldea. Gipuzkoatik, hauek ere emakumezkoen eta gizonezkoen taldea atera da Ibarra. Entrenatzaile lanetan Jose Luis Bagaiak. Eta Nafarroko hiru taldeak hemen ondoko auzotik Txandrea. Entrenatzaile Namuntxo Espuela. Nafarrotik ere, Iparraldenagotik, Lesakatik, Beti Gazte. Oskar Telletxea. Eta hori, emakumezkoa bezala, Euskal Herriko txapelketa guztiak kasunetan irabazita, momentu arte. Eta azkenik, eta etxeko taldea, Berriozar.
taldeak, eta beraz, txalo zaparra honekin, atxeren zenten eramango ditugu eta lehenbiziko tiraldi egin hasiko gara. Eskerrik asko. Lan eskerrik ezan dutenak, Urko Gaztearenak, Feliz de Miguel, Jon Larrañaga, José Antonio Patxain, Javier Etxeberria, eta Josu Nadi, hor dituzu bezeia.
oso bihazte beti gazte eta errebueltarekin. Horren buelta beti gazte.
Esketan, hortxe horri zuen gaztei, izan zen, batzen urtean, Euskal Herriko txapeldunak baten honetan. Lehenbiziko gazte diseinatu zen, bigarren Badajoz, hirugarren Beti Gazte.
Ia erdian da soka. Hasi da bigarrena ere. Azpi-azpitik, Garaiok, alturatuta da. Ari da beti gazte eramaten. Irabaz eta atena nahi du berriro zartik. Metro berdi, eramako beti gazte. Honen bada jotzen erasoa. Lurrera bitaldea. Beti gazte hori eramaten. Eta badaiotzek, arrastaka, kontuzmenik egin gabe. Eta badaiotzek piramida hor dituzue. Euskal Herriko 2008ko 500 kiloko txapelduna. Badaio.